kulturala. Ongi etorriak Marruma kulturalen beste saio batera. Gaur 89. saioa daukagu, urrengo saioa 100. saio izango da. Eta, bueno, kriston ilusioarekin gaur Adrian Perez eta bere joa Unai Pelaio ditugu hemen Adrian Perezen proiektua aurkezten. Eta besterik gabe, lehenengo kantuarekin hasiko gara, Herioaren itzala. Itxaz lamiek kantoetan kantuan daude, taulatuek gogoraztintzen dute, arpegi oiek lemazainik gabe, Otzoie kupidarik gabe, herioaren hitza luze, Bibolin zokek doinua urkatu dute, xamurtazti datorrena aurrikusten, bihar ere soko dituzte, isilean gorpuak lehen baile, herioaren hitza luze, eta luze ametxura egin nuen, irudiak guziz nindon astoratzen, eta norbait zelatan somatzen nuen, eta norbaite ninon begiratzen, herioaren hitza luze, herioaren hitza luze, herioaren hitza luze, herioaren hitza luze. Herioaren hitza luze. Mila esker. Ona. Bueno, lehenik eta aurkezpen bezala, aurkezpena egin dago, galetu nahiko nuke, ezagik kantu honen nora delakoa, o zergatik sortu zenuen kantu hau, edo ez dakit, motz-motzean nahi badezu, lasai? Kantu honen nondik norakoa gutxi gora bera da, heriotzan ingurua hitz egiten du, jakina, heriotza, bildurra,
Eta bizkan ikuste 80. urteari erreferentzia egiten diola, garai horretan droga guzti zabalduta zeon Donostialden eta beste inguru batzuetan ere. Eta nola ere, 80. Hamarkada alaia baino baita ere oso iluna izan zen. Eta iluntasun horri egiten dio referentzia gehien bat heriotzari eta egiten dion referentzia hortxe zegoen giroari. Horregatikan, ez dakit, itxaslamik leku guztietan kantuan ari zian eta jendea erortzen izan bile bezala. Eta hoxe da, heriotza eta bildurra. Baita, itzal luzea ere, gaur daño iritsi zaizun itzala bezala. Itzal luzea gaur egunean ailegatzen da, eta itzal luzea leku guztietan daukagu ere. Beraz, agatik handa kantua, eta horregatik, nik uste gaurkotasuna baduela kantu ere. Ederki. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Orduan, aurkezpen bat eskatu nahiko nizueke. Ez dakit oso zaila den, aurrekoan egin zuen Makoik eriketa txoki bat, aurkezpena bezala, ez dakit igual goizegi da oraindik asteko zuei gauza bereziak eskatzen, baina ez dakit nahi dezuen bata bestearen burua aurkeztu edo zuen burua aurkeztu, nola aurkeztuko zenukete Adrián Perezen, ez dakit. Unai nik uste zer baino gehiago da nire hiloba, beraz senide eta ez hori bakarrik, senide eta lanean eta musikan, asko lagundu nauen, edo asko lagundu ninjun eta asko laguntzen nauen pertsona bat. Izan ere, nik momentu baten guztiz zintzilikan eukainen nire gitarra, berak animatu nion, berak esan zian, etorri nirekin batera eta zerbait grabatuko dut, eta bultzatzaileetako bat, eta gaur egun hemen nago, hemen zuen artean jotzen, berezike beragatik. Beraz, badakat atxekimendu berezi bat bererekiko. Eskerrik asko nahi, eskerrik asko. Ez la hostia. Eta unai zuko osaba orkestuko zenuke nola baita edo? Nire osaba da. Eta ni bere azken urte hontan bultzatzaile baldin banaiz, bera izan zen nire astapenetan pixka bat. Gozo gazten nintzala 11-12 urterekin talde batean jo nahi nuen eta osabari esan, eta honek nire eskuetan jarri zuen bere gitarra. Bere gitarra elektrikoa, eta orduan, elkar bultzatu gara. Gainera, zure gitarra da gaur egun Pelaioren gitarra ikonikoa, Pelaxeko gitarra... Berea ez dakit berea dan, baina... Berak esan du berea dela. Gitarra ikonikoa dela dudarik ez izan, eta urte besente baditu, eta nik uste doinu oso politxa daukela, gitarra sendoa dela, eta nik oso gustora nago bere eskutan ikusten dudanean, eta jotzen ikusten dudanean, beraz... ez dakit, hain guztuan nagoen batzutan. Bai, eta kontua, gitarra ziga hitz egiten, ez dakit, zu kantuak egiten hasi zinenean, hasi zinen gitarra jotzen, ez dakit, horregatik, pasa lasai. Hori, nola hasi zinen musika kantak egiten, edo sortzen, edo... Nik uste ulertu behar dela hori guztia kontestu baten barrun, ez? Ni akordatzen naiz, izango ziela nik 17 bat urte izango nituen, kontuan hartu 75 Franco hiltzala, kontuan hartu 77 leheneko hauteskundek izan ziela, eta ni nola baite, deserrotan ebilen garai horretan, sasoi horretan, ikusi nuen jende guztia hortxe zegoela pastela banatu nahian, botoak eta auta beste, eta boderoa lortu nahian. Eta egia esan, zabaldu zitzaiten beste ate bat, eta beste ate hori izan zala komunikatzeko modu berri bat. Musika mailan pentsatu, jaialdi hoietatik etortzen ginela, eta jaialdietan Jon Bergaretxe eta alako jendia egon zegoela, eta batean hitzeiteko beste modu bat zabaldu zen, eta hitzeiteko modu hori izan rock and rolla, pentsa ere 77 pistolak edo sortu ziela zeatan UK, eta beraz bertatikan etorri zitzaigun oihartzuna eta hasi ginen jotzen eta ikusi gendun eta batean bazegola beste bide bat gehiegi jo gabe eta gehiegi jakin gabe bazegola adierazbide berri guztiz berria eta guretzako oso emankorra. Agatikan guretzako izan zen ate zabalik, aire freskoa eta ezer jakin gabe, gaur egun gauza askorik ez dakite, baina gauza gehiegi jakin gabe bazegoen aukera bat jotzen hasteko eta beste adierazpenak egiteko beste modu bat. Eta horrela hasi nintzen, tonto, institutoan, sortu gendun taldetxo bat, eta hortzen marruka hasi ginen, eta hoxe, hoain artean.
marruka jarraitzet. Bai, hori oso polita, askotan pentsatzen dugu hori ikasi behar dezula gitarra jotzen eta ondoren hasi jotzen, baina esan dezakegu zuk gitarra jotzen ikasi dezula gitarra jotzen. Bai, ni gitarra jotzen, ni musikari nere burua musikaritzat ez daukat, ez gehiago izan da, ez dakit, performance gustatzen da horietako bat, baina ni musikaria naiz. Agatik, ni kantu sortzaile horietako bat izaten naiz, baina ez ere oso punta-puntako sortzaile. Beraz, nik erabili izan dut ere musika, ez dakit, adierazteko, nire barneko sentipenak edo egoerak adierazteko modu bat izan da beti, ez? Eta hoxe, hain artean bezala. Eta hor, aipatu duzun talde hori Amazazpi batzuekin hasi zinetena, hori zara mogollon taldearekin hasi zinetena? Hori zan mogollon taldea izan zen, bai. Eta horregin zei bilbide egin zen dute bere garaian, zenbat urtekoa izan zen edo... Bueno, ni oso txarra naiz atzea begira, baina nik ez dakit... Gutxi gora bera, nik uste 82 bitarteko horretan, nik nire semia jaio zenen taldea utzi nun, eta harta, pentsa 88tik edo 82ra, hor, ni matematikoa naiz, baina hor lau bat urte besterik ez dira. Ez dira matematika zailak horiek, Ez, horiek dira gutxi gora bera izan gendun ibilbidea mogoion bezala. Gero, aparte, gero ja ni jarraitu nuen kolaborazioak egiten, batekin eta bestekin eta bar, eta etxean jotzen gehien bato izan zen nire bilbidea. Bai, hori esateko aurrekoan unaiek elkarrizketa hau prestatzen egon ginenean, pasatu zidan artikulu bat, mogolloneri buruz hitz egiten, eta hor aipatzen zuen, hori xanti batek asmatu zuela Donosti Sound soinuakin eta egon zinetela Purrusta, Mogollon eta beste hiru talde... Puskarra hori da. Puskarra, UHF zan, burua zan, oen dela gutxi Rafa Berrio hil zan musikaria, Donostiako. Begira. Hori zan kantaria edo talde horren, frontman edo dena delako. Eta, hiru talde horiekin arek egintzun nolabait apustu, berezi bat, esanaz bezala gu Donosti izan ginela, eta beraz, hasierako Donostiko sonido hori berak sortuzun, izan zen Santi Ugarte, hemengo bazitun Ugarte, hementxe grosen bertan bazeon diskatxe bat, diska denda bat, eta baita ere zentroan bazeukan beste bate. Eta izan zen bultzatzaile nolabaitea hartu zituen Donostiko 3 lau talde, hoiekin egintzun pakete bat, eta pakete horrekin leku, estadu mailan Madrilen onginen jotzen, eta onginen rokola delako sala mitiko horretan jotzen, eta dena izan zen, tipo honen ekimenez, eta, hor edarki asko ebili ginen, eta inoiz espero ez genitun tokietan eta plazatan egon ginen, eta jende desente bat zegoen bertan, eta guretzako izan zen, ez dakit, itxutzeko moduko egoera bat, ez genuen inolaz ere espero. Polita, orduan, bere gazigozak izango dira, ez dira aski dukituzte goza honak eta txarra, baina, oroitzapen bezala polita daukazu oroitzapena. Oso polita. Nik oroitzapenak eta beti musikaiko oroitzapenak beti onak ditut. Esan edet ez ditu dela beziki oroitzapen txarrik, eta guretzat izan zen, pentsa 17-19 urteko gaztetxo batentzat nun zegoen giroa ikusita eta esplikatu dudan hori guztia azalduta ere guretzako pentsa ezinezko egoereatan sartzen ginela, plaza honditan, frontoietan, jendeak lepo, eta zer da hau, eta jotzen gendula jotza, beti ere gauza guztiak ez ginela beziki talde honak edo virtuosoak inolaz ere. Eta, ikusi gendun benetan gure burua historio baten oso emankorra eta oso interesgarria. Ederki. Horrengo kantuekin jarraituko dugu. Bizitza hitz egiten ari gara, bizitzaren kantua. Bizitzaren kantua, wow. One, two, one.
urteko osatzen dute kantu honen akordeak. Lelo hain ezagunata, hain estilo gurea, norberak egiten ditu bere estrofa berriak, ala mantentzen ditu ertxirik tamakala. Denborak baztertzen ditu inguruko lagunak, hartondua eta gaztaia denboraz egiten da. Eta garaiko memukizu gizon bilakatzen da. Hasierako kantua ez altzan ezberdina. Emakume derrabai musika egiten trebea, kantuari eman zion doinu alai argia, aldamenean gordetzen ikasien nuen eta minor akorde tristez beterik zen kantua. Kalore askoko kantu egunekoi bezala, batzuk berde eta grisak, eta beste batzuk beltzak. Erritmo zer esango den, zuek ez dakizuena, alegro nasitakoa, andanten bukatzen da. Ezina dirudi amaigabeko lana, ongi begiratuten hiru lau estrofakoa. Kantua maituko dut segur egun batian, kanposantu koloreak zimeldo egiten dira. Hey! Esker. Bueno, eta bizitzaren kantua zergatik? Bueno, adin batea aileatzen zarenean, nik uste horrek emate dizula aukera, atzera begiratzekoa naiz, eta atzera begiratzekoa naiz ni. Eta pixka bat ikustekoa ere, bueno, emandako urte horietan guztietan, zer nolako gauzak gertatu diran, eta, en fin, ikuspegi bat emate dizu, atzera begiratzekoa eta baita aurrea begiratzekoa ere. Eta, bueno, beti ere aipatzen dut, eriotza gora eta bera bertan dagoelako ere, eta, bueno, nik uste onartu behar dugun historio badala, eta, en fin, nik uste nahi gabe bada ere, beti ere atzera egiten dezut, ez jode, koño, momentu hortan zer egiten duen, nola biltzen nintzen, ze gauza betetzen itun, edo ze utxunek izan itun onelako egoratan edo bestelakoetan. Eta hoxe da, atzera begiratze pixka bat, eta esatea, bueno, aurrea ere badago egitea, eta, bueno, bukaera hortxe ongo da. Eta eginez, kantuak egite ditugu, eta bizitzak osatze ditugu. Atzera begira, ikasteko ere, atzerako gauza horiei buruz, edo... Bueno, hankasartzek ere, hankasartze guztietatik nik uste ikasi egiten dela. Bizitzan egite ditugu 11 hankasartzek, hoietatik guztietatik nik uste ikasi egiten dela, eta atzera begiratzean noizean behin ondo dago. Ez, en fin, errekurrente izateko, eta baizik eta nolabait ere,
ikasteko ze gauzak egite ditugun ondo eta ze gauzak. Bueno, gauza onak ere, errepasatzeko onak ere badira, bai. Oroitzeko ondo da, hori seguro bai. Onak ere badira. Eta, bueno, esan dezu etzerala oso atzera behiratzeko, baina, bueno, ni prestatu duten eskaleta honetan, dena errepaso bat da zure karrera guztiei buruz, eta... La letxe beti ere, ez, urrengo pausua da, justo mogollon bukatu zenean, baizte talde bat sortu zenuen, Mal de Ojo izenekoa. Bai. Eta bertan, okerrez balin banago, 7 disko ateratzen dituzten? Bai, 7 diska, genituen, gutxi gara gure ekoizpena, en fin, bete-betean zegon ekoizpena, eta beraz, bai, diska askotxo, autoproduzioak, autoekoizpenak ziren guztiak, ikasi gendun ere, ibilbide hortan, autoekoizpen ibilbide hortan diskak egiten, ikasi gendun ere oso importantea zala, gure bizi iraupenerako ere, ia urte terdiko diska bat egitea, berritzea, bestela jai genuen. Beraz, oso importante izan zen guretzat diskak ateratzea eta diskak egitea, eta horregatik genitu nahi beste diska. Ez behar bada, kalidadea handiko kantu zielako, eta ez. Bueno, hori ja interpretazio hori utziko dugu entzulei, kalitatearena, ez dakit. Baina, bueno, eta kontua da, mogollonen ez dugu aipatu, baina, suposatzen dut esan dezunagatik, oso Sex Pistols, punki garaietan influenzia horitatik etorritako zerbait izango zela musikalki, ez dakit exactamente, ez dutelako inoiz entzun, baina, jakin badakit, Mal de Ojorekin horrelako rumba estiloko musika, ez dakit lehenagotik ere gustatzen zitzaizun hori, edo hor deskubritu zenuen, edo... Ez, konkretu genei kontraesanak asko gustatzen zaizkit beti. Eta kontraesanak esatu danen, mogollon garaian ere kontraesana bat zan, ez? Musika batetik entozen, eta batean amorru bat edo zerbait adierazteko gogua piztu zitzaigun, eta nola ere jendeari kontra egiteko, edo gure burua, edo gure gandorrak erakusteko nola baitxe, hementxe genduen roka egiten. Eta zan, kristo egiten dute hauek, Mal de Ojorekin beste horren beste, nik ez dakit Euskal Herri santu honetan, beti ere izan ditugu gaizkikusiak Espainiar jendeari, izan gera ala edo nola, ez dakit, oso klasistak eta oso, kanpoko jendea datorrela onera eta kentze dizkiutela lanpostuk eta berreta eta beste. Eta nola ere horri aurre itxeko edo jendeari izateko, baina zertan izea, edo zertan ari gera, porque nola ere denok gera parte hartze hortan, esan gendun, guazen ala edo nola, adieraztea euskeraz ere egitea badagoela, alako musika arrotza edo kanpokoa, eta guazen ikusteare, eta oso bitxia izan zan, eta hasiera baten ikusi gendun, harrera ikaragarri ona bagenuela. Gehien bat emakumezkoen artean, emakumezkoek nik uste irekiago izan diela beti. Eta garaio egiten ere, pentsa, gu beti izan geha barra aldameneko tipo gehiegi mugitzen ez ginenak, baina emakumezkoek, dantzan jartzen ziren, eta horrek nik uste, baita emakumei esker, jende gehiago etortzen gure kontzertuta. Zeta, nik uste dantza zaleak asko ze irekiago, burua irekiago izan dute beti ere emakumezkok, eta kasu horretan ere bai. Eta beraz, hoi zantzan, aurrena adieraztea, hementxe euskeraz egitea baita ere, hitokerik ere euskeraz egiteko aukera badaitu du, eta guazen egitea, zergatik ez, eta gero beste kontua zan, horrexea batea jutea, esate bateko herri txiki batea, Gipuzkoako Auskalonoa, eta baten ikustea, jendea aluzinauta, bete hortz gehatzen zen gurekin, esan ez, ze kristo ditu dute hauek, eta gainera euskera zeitxe dute. Hori zan oso erakargarria, eta horrekin jokatzen gendun, eta oso interesgarria zan horrekin jolasteko. Beraz, aprobetxatuz, txampa hori aprobetxatuz, izan ginen transgresore moduko zertxo bait, eta oso gustora egin ginen. Baina, horre, badauka bere alde txarra ere, eta da, nolabait ere kokatzea zure burua historio konkretu baten, eta nik urtetan egon naiz, errunberoa, eta ni naiz errunbazale, bereziki. Horregatik, ni gehiago izan naiz, rock and roll zalea, baina, kanpora juten nintzen, el torero errunbero, ez dakit nola esan. Arean, jozazu pare bat errunba, nian errunbak ineako gotaino. Eta gaur egun, uaindikan gertatzen zait, ez, uixe bera. Baina, alako gauzak, alako pekatu txiki patu behar dira, eta orokorrean oso esperientzia ona izan zen, eta oso interesgarri.
Daukazu errumbaren itzalduzea, daukazu. Itzalduzea, bai, ikaragarri luzea. Bai, bueno, polita da hori, azkenean esan dezu, ez? Irurogeita markan hori jaialdiak edo ongo zirela modan, izango zela garaiko bere garaian ere jaialdiak egiten zituzten jendeak izango ziren transgresoreak, ez? Lehenago ezakit mezako musikatik angentozena, eta zuen garaian tokatu zuen horri kontra egitea, eta gero ondoren Maldeo Jorekin, kontra egitea rokorri ere. Eta gaur egun ere beste kontra. Hori da, hori da. Bai, oso polita, gero ere euskeraren asuntoare galetu nahi zu, baina bueno, esplikatu duzu ere, suposatzen mogollon taldearekin gaztelera ziten dituztela kantuak edo horrela, eta ondoren hasi zinetela pixkat euskera sartzen. Bueno, hori bat dator norberan ibilbidearekin. Nik goatzen naiz 17 urte nitula, bueno, nire aman hizkuntza erdera zan, nire giroa guztiz erdalduna zan, etxian, kanpoan, eskolan, nik enekan bat ere ideik euskera sartzen nondik norakoa. Orduan sasoi horretan hasi nintzen euskera ikasten, eta horregatik, lehenengo kantuak erderaz izan ziren guztik, gero ja Maldeo Jo garaian ja beranduxiago zen, eta beraz nire euskera maila bestelakoa zan, eta nire euskera, nire barneko sentipenak adierazteko hizkuntza beste bat aukeratu nuen, eta horregatik hementxenago gero beste proiektu batzukin euskera egitekoa, gehien bat adierazteko eta ikusteko jentiek, euskera baliogarria dela edo zertako, edo zein egoratane. Noski baiet. Bale, derki, bueno, sartuko gara hurrengo kantarekin, kanta freskoa dakagu, abuztuko euria. Bai. Aizu, sasiak ez taltzen du, biokirekitako bide garbila. Aizu, haizeak mintzen ditu, guaindik dir daude zure begi umelak. Masaiak berotuta, ta betiko galdera, etorriko da, abuztuko euria, noiz etorriko da, freskagarria, noiz etorriko da, abuztuko euria, noiz etorriko da, freskagarria. Aizu, zalgera jabetu, aurrian eten gabe espirala daukagu. Aizu, zenbat aldiz saiatu, berriro gure burua betiko abia puntu. Ta muzan zuri gabe, bihotza hemen gaude, noiz etorriko da, abuztuko euria, noiz etorriko da, freskagarria. Noiz etorriko da, abuztuko euria, noiz etorriko da, hain freskagarria. Zabaltzen zaigu, mingotxa zintzurran eta izerdile horra. Aizu, benetan merezi aldu, bihotza aurratua, nekeza gorputza. Zaila degu iesa, trabatzen da txistua, noiz etorriko da, abuztuko euria, noiz etorriko da, hain freskagarria, noiz etorriko da, abuztuko euria, noiz etorriko da, hain freskagarria.
etorriko da abuztuko euria, noiz etorriko da freskagarria, noiz etorriko da abuztuko euria, noiz etorriko da freskagarria. Mila esker. Bueno, ze polita kantu hau. Bikaina. Ez dakite, abuztuko euria nolatan dator metafora hori... Bueno, abuztuko euria da azken baten doluaren metafora horietako bat, ez? Dolua izan liteke, eriotzagatik, izan liteke ere, aldameneko bikotarekin mozten dezulako, edo, hoxe azken baten dolu bat pase behar da, eta beti ere oten gehiazai, noiz emango dio un buelta egoera horri, ez? Eta azken baten hortaz hitz egiten du kantua, ez? Doluaz, pasa behar da, hortxe gaude, jota fuego gaizki sentitzen gera, ez dakigu nola gainditu egoera, eta beti ere zai, noiz etorriko da abuztuko eurila, dena bustitzea, dena freskatzea, eta dena berrioren gure burua behar bezala sentiaraztea. Hortaz dijoa kantua, eta holaxe saiatu bera bazeatzen. Vale, bueno, urrengo etapa edo komentatu nahiko nukena da Haragi Gordina. Malde Ojo horekin bukatu ondoren, ez dakit berehala edo denbora batera sortu zuen proiektu izan zen, pixkat esplikatzeko? Proiektu hori izan zen aldi berekoa, leheno esan deten bezala, ni pixka bat, kokotainan engon beti ere toreo rumbero hortan aritzeatik ez, eta ni banitxun bestelako, ez espektatiba, baina bestelako beharrak musika itxeko ere, ez? Eta izan zen kapritxoa, nik ne altik ez, kantu horiek, ja nago kokotaino, ja Malde Ojorako hainbeste kantuk egiten, izan ere, esan dut, ekoizpena da produzioa askotxo oso zabala zela, eta agatik esan nuen, oantxe egingo beste zerbait, aldi bereko egorra horretan, indikan Malde Ojorekin geundela, bestelako proposamen batzuk egitearen. Eta horrela sortu zen Haragi Gordina, eta zer ikusirik etzokan Malde Ojorekin, eta hori izan zen, nire beste kapritxo txorroietako bat. Eta estilo aldetik edo, bakit musika lasaiagoa zela, edo intimoagoa, edo... Gehiago daukazer ikusia, oain egiten ari naizenarekin, baina ez guztiz, eta inoiz ez da izan oso proiektu errotua, naizta urtebetez edo, bueltaka aritu ginen proiektorekin gora eta beran, hemen Euskal Herriko hiriburutan da, baina, egia esan ez zuen gero bestelako kontinuidaderik izan, eta hortan geratu zen, urtebeteko esperientziarekin, eta beste semetxo batekin, beste diska batekin. Ederki. Hala batxo, orain niretzako azkeneko diskoa lasai ederrean den diskoaren lehenengo kantuarekin joko gara, niretzako singela da kantu hau, diskoa irekitzen duena, eta ea jendeari zeiruzen zaion. Ederki ez zaidazu. Egun hona izan ziteken baina beti bezala, lainoa zabalido itxaso gainean, luma zure ego grise zurrumbiloa, korpuzkinen jaten dituzten artean, esaidazu gezurretan aina ezala, esaidazu umea banintzen moduan, iso zaude lasai edan, iso zaude lasai edarria, amets gaiztuaren izua baita.
Hondartzan galduriko hiro edo lau inuzale Barnea erakusten estriptiz lotxagabe Giroza matxu berunezko aizen Birikeito larriek betetzen auteztulaz Esaidazu ezurretan aina ezela Esaidazu umea banintzen moduan Ixo zaude lasai ederrien Ixo zaude lasai ederrien Amets gaiztuaren izua baita Irodiek bueltak kanasian zirimoan Oiu bat entzuten da Ta gero beste bat Airea jenaz betetzen ari da Eta nik usten ametxutxa zela Esaidazu gezurretan aina ezala Esaidazu umea banintzen moduan Ixo zaude lasai ederrien Ixo zaude lasai ederrien Amets estuaren izua baita Bueno, eta hori bidaia honetan iritsi gara azkenean, oraingo momentu honetara, zure bibliaren errepasoa egin ondoren, eta, bueno, Haragi Bardinaren ondoren, badakit isilune tarte bat hartzen duela, ez dakit zemarrutekoa. Nik ere ez, isilune nahiko luzea izan zen, bai, bueno, nola beti ere erramana izan dut musikarekin, beti ere etxian gitarra jotzen ondu naiz. Horrek ez du esan, nik egia esan malde jorekin pixka bukaut, nik uste musika konsumitzeko moduk aldatu intziren garai baten, ikusi nituen bapaten kontzertuk, ez dakit merezizutela zuzenekoak egitea, dudatan engon, eta egia esan ikusten nuen jentia hasi zala musika konsumitzen beste modu batez, zeharo ezberdina, eta proiektu hori nik ez dakit norainoko lekua zoka momentu horretan. Beraz, direktokin, zuzeneko emanaldikin eta bar, aldendu nintzen pixkat, esan nuen, bueno, tope, kokotaraino bukatuet, egia esan malde jorekin, edarki asko mugitu ginen, leku guztietatin, Euskal Herrian zehar asko ibili ginen da, eta momentu batean esan, bueno, bale, ja pixkat etxean geratzeko garaia bada, jendearen nahiak eta asmoak bestelakoak dira, eta ez dut uste honek tokia daukenik. Agatik momentu baten utzi nuen, eta oso gustora nengon gainera, ezer egin gabe, eta aurreko emanaldik erakutsi gabe, en fin. Bai, eta bueno, eta ondoren hori da, ordutikan nonaino, batean denbora pasatu zen, eta batean disko berriarekin etortzen zaigu berrian, ze pasatu zen, no? Bueno, pasa, gauza ondirik denbora, hori beti bezala, ez? Baina, bueno, oso historia normala izan zen, tartean egon zen, COVID-en historia, etxean egon nintzen gordeta gainontzeko guzti bezala, aprotxatu nun kantuk egiteko, eta aprotxatu nun ere,
hilobari gauzak erakusteko, behira, kantu bat, tori beste, zer hitzen zaizu hau, eta beste. Eta izan zan bultzatzaile, jode, hauxe grabatu inbarra dauke, hauxe inbarra daukeu, egin gendun, grabatu gendun, nire asmoa etzan hasiera baten zuzeneko egitea ere, baina bueno, beak animatu ninune, eta, en fin, hementxe gaude, behari esker, hauxe garbi esan behar izuet. Horregatik, hoxe izan zan, kantuak egina zeuden, disko bat egiteko ainakoak zeuden ere, eta gero, bueno, bultza pixka bat, eta nik asko ez de behar ere zuzeneko kemateko ere. Eta hori, sorkuntza horretan, zein izan zen lehenengo kantua sortu zenuena diska honetarako? Badakizu, baukazu gogoan? Ez dakago gogoan, egia esan ez dakit, igual, zuko beto jaingo zu, nahi? Lehenengoa grabatu genuna, esaidazu. Esaidazu. Kasualitatea. Hauxe bera. Bale, ederki, beste batekin jungo gara. Orain joko dugu, bueno, hasi da justu hitz egiten azkeneko diskoari buruz, baina orain bertsio bat okatzen zaigu, Malde Ojoren taldearen bertsio bat, eraman katua erena, eta nahi badezu esplikatu pixka kantu hau ze berezitasun daka? Bueno, berezitasuna handirik ez dauka, da azken baten harreman bat mozten denean, azken baten etxea handiegi egiten zaizu, jakina etxea dago hankaz gora, dena, en fin, egoera da, bera, desegokia dena, ez? Eta azken baten zure sentipenak, nola sentitzen zea hor barrun, zu bakarrik, nun etxe hori ja, ez dauka ezankata ez bururik, ez dauka zentzu handirik, eta bakarrik oroimenak dituzu, eta oroimenak dira bikotearen oroimenak, zer zan, zerretzan, hementxe liburu horiek ziren ez dakiz zeinek erregalutakok, horiek, eta inguru horretan inguru horrek sentiarazten zaitxuna, da azken batean kantu horren nondik norakoa. Eramazan katua. Vale. Bello, Wow. Guztiz da segindako etxen azkante hontan, bakarrik zure usaia suma daitekeia, nintzela kapaz zumaitatziaz, harrik bezain gogora omen dut bihotza. Irratitik berria besti pare bat kafe irekiten baina basuak zikeina zigarroen kiratxa tautxontzi betia ene birikakaina beltzak direguna. Iretzat apalean dagoen guzia, niretzat izango den utzita kutsuna, eta musika tresna euskalo zeinentzat, baina amodioa biona menuna liburuk etza izkeina gehiagitxo importa,
eramazan katua, irekin behintzat, garbi da kalea, baina astentzat. Kriston bota gurea, esperako ajea. Eskerrik asko. Ez de polita, disko, enekien Maldo Joren bertsioa zenik kantu hau. Bai. Diskoko bertsioa pila gustatzen entzunena lehenengo aldiz. Helenak ere oso ondo abesten du kantu honetan ere. Eta, bale, bueno, orain arte asko hitzein dugu zutaz, baina guazen hitz egitera zure ondan dagoenari buruz. Bazan garaia. A ber, unai. Ez, besterik gabe, nolatan izan zen zuretzako Osaba, bueno, nagazu kontatu harremana, lehen esan didazu jaio zinetik ezagutze zula Osaba, baina... Ez, baina, bueno, ez dakit, nolatan izan zen beste modu batera, igual ez dakit gertuago edo zure Osabarekin lan egitea musika munduan, edo... Bueno, horren beste urte eta gero, ez? Ni nire taldeetan aritu ostean, beste gabe, alako batean sortatu zen, bere kantu batzuk grabatzeko aukera, uste izan zela, ez dakit, 2021 udaran. Hortxe, hor nun baita. Bazituela kanta batzuk, eta guk justo hor gurasoen etxean montatu edo estudio txiki bat, eta bueno, hasi ginen, probatzen. Bueno, hasi eta bukatu, ze bere ala grabatu genitun, batez ere bere gitarrak eta ahotsarekin. Osa, horiek izan zian kanten muina, eta gero oso lasai derrean, eta hortik dator pixka bat ere diskoaren izena, hasi ginen montatzen beste guztia, arregloak eta jendearen kolaborazioak, azken batean zela estudiotik pasatzen zen jendea, gauza baterako edo besterako, Iker, Telmo eta Elena, eta, bueno, gure erara, ez, azkenean asko jakin gabe, bai arregloak egiteko ideia handirik gabe, disko bat ekoizten lehen aldia zan ere, ideia askorik ez, eta estudio bat eukitzak ematizun ere, alde batetik askatasunakin, baina bestetik ere, mugak ere jarri behar zaizkio horri, batez ere zuk zeure buruari grabatzen baldin baiozu. Orduan, bueno, horraxe, eta urte beteko prozesu oso bat izan zen. Osea, 21 udaran grabatu, eta 22 ez dakit uste kainean kaleratu zala diskoa. Bai, itxurara. Maiatzen arte, egon ginen hori egiten, eta... Gainera prozesu guztien aktuazun parte, bai grabaketatik, zuk bakarrik dintzuna kantuak. Besterik ez, beste guztia honek egin du. Grabaketa, ekoizpena, gero kopiak egitea, diskoare baliduterekin atera dugu, hori zain nahi batzu aipatu disketxearen da, bueno, zuk disketxe asko izango zenitu biztan zehar, baina bueno, beste abentura bat ere, eta egiesateko, bueno, besterik gabe, igual ez da hitz egiteko modua, momentuaren balio dugu. Ez dakit honek ezagutzen duen disketxea. Ez dakit honek ere, ez disketxekin atea duen diska, igual. Ez, baina, bueno, lan pila bat egin dezula, eta zorionak, eta oso. Bai, nahiko pozik, ez dakit. Bueno, gero ere, Pelas taldearekin ere, aurrekoan Bukouskin kontzertua prestatu zenuten, eta egiesateko oso arratsalde gau polita izan zen, ibentzat oso horitzapen hona dukat, eta zorionak, benetan. Bai. Ez, nik uste denetik interesgarri izan zen gehiegi eskaini gabe, bueno, gehiegi ez, utxain urrena, zero patatero. Nik uste, en fin, kolaborazio guztik oso berezkoak izan diela, gogoz egindako kolaborazioak ez, eta bat ere beharturik gabe, eta nik uste jendiak kolaboratzaileen artean nik uste dagoen sensazioa, edo nik dakaten sensazioa behekikoa izan zala, gustora ebilizia behiek ere jotzen. Bueno, eta horregatik esatet, netzako oso interesgarri izan zala ere zuzeneko emanaldi hori, ez dakik gehiago egongo ote diran edo ez dien izango, baina prinsipioz gustora geratu nintzen saio horretan eta baita hontan ere.
beste modu batez. Perfecto. Egia esateko ni oso estimo handia du diskoari eta pila gustatzen zaitu eta asko entzuten dut. Eta zorionak benetan egindako lanari biek eta bai laguntzaile guztiak ere. Bueno, ederki, jungo gera galdutako trena hartzera. Hori da. A ber, harrapatzen dugu noraino. Bat, biru, lau. Tren bat pasada guain beste estazioa bilagun apenas denbora luzea doa geldo antzea endaka erode flesak aurrean balda itxurazo zutunik bertan erlojua geldirik erurak eta laurdenetan ta zoriona dantza librea jolasian dabil zure zimurren artean ta itxaropena gaur goizean bere buruaz beste egin du bazter batean ta itxaropena gaur goizean bere buruaz beste egin du bazter batean. Sentien ikusi zen du lehena izango ote da eguneko azkena ta begi minduak gorriturik nekeaz targin lausoak egun berria ideikaza stazioko beiratan ihintza negarrean berriro eskuts etxerako bidea ta berri lauso oinazea barnean ta utzi goiari oi esaldi txepela ta itxaropenak gaur goizean bere buruaz beste egin du bazter batean ta itxaropena gaur goizean bere buruaz beste egin du bazter batean ta itxaropena gaur goizean bere buruaz beste egin du bazter batean ta itxaropena gaur goizean bere buruaz beste egin du bazter batean. Mila esker! Bueno, galetu dite Makokik galdetzeko esan dit, badukazun kanta positiborik edola. Ez dakit... Egongo baina ez dakit pakete honetan positibo bat edan. Baina, bueno, nik uste batzu badirela positiboak. Bueno, nik uste dena direla positiboak, azkenean ez dakit min etoritatik edo ikasteko aukera badagola kanta hauetako letra hauetan, eta
zakit, gauza polita esan itekela ere hori. Bueno, aurkitu zuzuk zer positibo. Bai, kantak ere positiboak dira, hortik atera bat dira. Bakoki, zer beti ere ateratzen da positibo. Hori. Bai, ederki, bueno, kungo gara, ez dugu esplikatu saio hasi horretik, makokik aztu zaio, nahi aztu zaio ere behar izate, baina orain zozketa bat egingo dugu. Sarrerak hartu dituzue, zenbakiak bat dituzue, eta zozketatuko ditugu Adrian Perezen Lasai Ederrian diskoko 2 kopia, eta zozketa ez da musutruk, baizik eta diskoa jasotzarekin batera galdera bat egin beharko dizue. Ezin da ez esan, orduan joan pentsatzen pixka, emango izuet 10 segundu galdera pentsatzeko, eta edozein galdera balio du, ez dago inongo garazorik. Bueno, zein da zenbakia? Bueno, zenbakia ni antejuri gabe, no? 14. Zein ito gaude zaio? Beñati, perfecto. Izena esan. Izena. Beñat. Apa, Beñat. A ver. Bai. Hala se, ez dago. Bodatzeako. Beñati, tokatu zaio. Bai. Zure pasioa naiz eta gitarra izan beste instrumentu jotzaltzu. Egia esan, pasilloa gitarra ez nuke esango pasillo bezala. Ez nuke hartuko gitarra jotzena pasillo bezala. Nik beste instrumentorik ez. Egia esan, perkusioa inoiz edo beste jo izan dut, baina oso txarra naiz. Osea, beti ere ezker eskubila, beti trabatu iten zaizkit, eta, hasi bai, igual itxuroso hasieran, baina mantentzeko modurik ez dakat. Beraz, gitarrakin gehatzen naiz, eta... Beste afiziorik edo beste instrumentorik? Bueno, esan bestela... Ez, behak aipatu, ni beste afizio askotxo baditu, ni hortantxe ibiltzen naiz, bizikletan, ibiltzen naiz margotzen, ibiltzen naiz, gauza asko eta dena gaizki. Orokorrean hoxe egita denik. Bueno, esan dezakegu, gitarra gotzaz aparte abestu egiten dezula, eta ahots fina daukazula, eta afinatzen dezula gutxienez. Noizean behin bai. Ederki, zein da horrengo zenbakia, a ber? 18. Jola! Vaya tongo. Adela zaila. Nik Adrian Pérez naiz, nire. Bueno, lehen aipatu duzu zeure burua kantu sortzaileetariko bezala, kantu sortzaile bezala definitzen dezula. Galdera bai Adrian eta bai Pelaxi ere bota nahi diot. Orduan, kantua sortzeko garaian da zein da prozesu hori, ez? Beti antzeko prozesu bada, kantuan arabera ezberdin. Nik uste modu ezberdinak izan litezke kantu bat egiteko. Nik askotan, beti ere galdera txoro ez zain txoro, ez? Zer egiten da horrena musika sortu eta gero letra, edo horrena letra sortze ez eta gero musika, ni normalean nik egiteetena da, normalean musikaren gainean letra sartu. Hori da gehien bat egiteetena. Baina alderantzizko prozesua egin izan dut. Alegia letra bat sortu eta horren gainean. Beraz, ez dakitegia esan, nik gehiago esango nuke egiteetela musikaren gainean letra sartu. Eta zer eta nola, segunda, eta hori oso bitxia da, segunda ze gitarrarekin jotzeeten, kantu, honek esaten zuen, kantu alaik esaldakazu, denak adituzu horrelakoak. Segunda ze gitarraekin jotzeeten kantu mota batzuk ateratzen ditut, edo bestelakoak. Segunda ze doinua edo ze timbrea daukan gitarrak, horrek bultzatzen nau kantu batzuk egitea edo bestelako egitea.
bide batez jotzen bali madezu, edo kantuak sortzen bali madezu, gitarra klasiko dietako batekin, modu bateko kantuk sortze ditunik, eta ordez hartzen bali madet akustika bat bestelakoak, eta hartzen bali madet elektriko bat bestelakoak. Beraz, nik esango nuke, ze instrumento hartzen dezu, horrek ere nolabaitxe bideratzen zaitu modu batera, edo kantu batera, edo bestera. Kantu alaia edo triste bat egitea. Esan ditea gaur gitarra alaia etxean utzi dezun edo. Bora, egia zan hemen ari era orkesten. Bueno, egia esateko, alaiena zein izango litzateke, elektrikoa igual? Elektrikoa. Biziena da, eta klasikoa igual... Klasikoa... Neutro, igual neutro. Bai, eta akustikoa behar bada izango litzateke tristenen. Bueno, melankolikoena. Melankolikoena. Triste igual gehiak esatea litzako. Bai, jode, derki, haze galderak egin zuen, eh? Bai, utzia zuneri... Bueno, bakatu, hemen zaudela, vale. Ba, ni lengusuari nahi diote erantzun. Ba, nik egite batez ere asko aritzen naiz gitarrarekin. Gitarra, niri batez ere gustatzen zait gitarra jotzea eta azken aldian gaina, geroz eta manera jostagarriagoan, asko pentsatu gabe eta gauzak lotura handiak ez duten gauzak jotzen, eta gero, komeriak etortzen dira, pixkat letrak egiterako garaian. Melodiak, egite ditut erreztasun handiagoakin, letrak egiteko, behar dut asko estimulatu burua, izan daitekela asko irakurtzen, edo arretaz parte hartzen konbertsazio batean, edo filma batekin, eta batez ere hori da gehien kostantzia dena, idaztea, letrak idaztea. Azkeneko idatzi nuela letra bat, izan zen duela gutxi, bukatu nuela liburu bat, eta etorri zitzaian hola liburuko esaldi batetik, hasi nintzen arrakladan idazten beste hainbat esaldi, eta hori izan da, hola izan da azkeneko letra. Bestela ere asko, egite ditugu apropos taldean, Pelaxeko taldean gehatu, kafeatxo batzuk hartu eta hitz egin eta atatzi da gauzak eta elkarren artean gaiak proposatzen dira eta gero ja uste duten ere lana bezala melodien gainean, sortutako melodien gainean egitea apaintzea, ez, hitzekin. Arki irauz ezkizu gauza guztiak. Gusto. Aizinean gordetzen galdera hori, demora asko, aizinean gordetzen galdera hori. Beti duda. Ederki. Horrengo kanta joko dugu. Eguneroko honek. Bi, one, two, Planeta itotzen dela gauza jakinezu zaborra izan oi dela gentiaren bizileku sexua bihurtu dela gizartearen merkatu gorroputzak salgai daudela salgai ez altzaudezu eguneroko honek aspertu iten gaitu baina gaur ume batinek hondartzan ikusi dut eguneroko honek aspertu iten gaitu baina gaur ume batinek hondartzan ikusi dut Normaldo egina dugu
behin oituta da oitu, eta urrutiko hintxaurrak oso urruti ezaztu, bestaldera begiratzea, bai ederki asmatu, kotxetxea eta beharra, besterik ez daukazu, besterik ez daukazu. Eguneroko honek aspertu iten gaitu, baina gaur meatelek ondartzan ikusi dut. Eguneroko honek aspertu iten gaitu, baina gaur meatelek ondartzan ikusi dut. Ondartzan ikusi dut. Kezkak ere baditu, hori ezin ukatu, kotxea baina beste hobe bat oi seguru, zein koloretako jantzi bihar eramango deu, tazken opor bida jura, nola kontatuko deu, nola kontatuko deu. Eguneroko horek aspertu iten gaitu, baina gaur ume bateik ondartzan ikusi dut. Eguneroko horek aspertu iten gaitu, baina gaur ume bateik ondartzan ikusi dut. Ondartzan ikusi dut. Bueno, nik uste kantu hau elektrikoarekin egingo zen nula. Bai. Garbi da. Bai, oso polita kantua, eta laia, ez dakit letra... Oia, hango arregaltu barko dugu. Mako kiri dedikatua, hori da. Jo, ederki, eta, bueno, baina bukatzen jungo gera, eskerrik asko benetan zui guzti etortzeagatik, espero dut ondo pasatu izana, eta, bueno, esan dezaket, bueno, ez dakit zentzu asko dauka, baina, bueno, sare sozialetan entzun dalko dituzuela gure podcast guztiak, iVoxen, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, ez dakit asmatueten, baina Google Podcast dago? Podimium, eta, bueno, aparte ikusteko ere bideoak egiten hasi ginen irailean YouTubeen, bueno, uste eta berrian guztiak ikusi ditula, esan ditu nahiek. Eta horixe, plazer bat benetan hemen egotea, eta ez dakit zer gehiago esan, oso ondo pasatu dut, eta, bueno, espero dezuek ere gustora egon izanak. Zer pasatu da, nahi, buskau zaizu gitarra, edo... Hola, beto. Ez, eta, bueno, azkeneko kantuarekin utziko zaituztet, edo, bueno, zerbait esan nahi badezu orain da... Ez, oso gustora ongeala, eta mila esker etorritako jende guztiari, eta zorionak zuei ere, zuen formatu honengatik, nik uste oso interesgarria dela, besterik ez. Eskerrik asko. Zerbait esan nahi dezu, nahi? Bai, gauza bera, eskerrik asko. Vale, utziko zaituztegu azken kantuarekin, Julik badaki, eta bueno, kantua esplikazioak eskatzen ari ez demora guztian kantu buruz, ez dakit gehiagi esatea den, baina ez dakit Juliren kantuari buruz zerbait esan nahi badezu, Bueno, Julik da azken baten gutariko bakoitzak, barruan daukagun gutariko bakoitzak, azken baten kontra egiten duen horietako bat, beti ere hildotik eskapatzen den horietako bat, eta gure barnean dago, beraz batzutan Juli izan nahi dugu, baina Juli bestetan ez gera izaten, eta hoxe da gure betiko kontradikzioa, hoxe beste bat, Juli badaki.
Venga, mila esker eta placer bat. It's 1, 2, 1, 2. Badaki arbolak udaberrian loratzen direla. Juli badaki umen negarra hunkigarria dela. Juli badaki itxaso gainean olatuak direla. Juli badaki atzoko taorkoa bidirela. Juli badaki Juli badaki sua denborak matatzen duela. Juli badaki ilondorenengoa mildu hutsa dela. Juli badaki laguna betiko galdu iten direla. Juli badaki diruarekin dena zineroz daitekela. Juli badaki zergatik hartu zuen nora zean bide. Tan ondi jaso zuen amets bete zinek jarraitzeko kemena. Zergatik eukizun iritzi guzien kontrako jarrera. Zergatik galdu zuen aholkurik onena. Nik lagun ez dakit zinion galdetu Julire. Julik badaki bizitzan gauza gutxi merezi dutela. Julik badaki malkorik gabe ere nekar egiten dela. Julik badaki trumoiotxak bildurra maten dula. Juli badaki eguzkitan eztandeko segoten dela. Juli badaki zergatik hartu zuen nora zean bide. Tan ondi jaso zuen amets bete zinak jarraitzeko kemena. Zergatik eukizun iritzi guzien kontrako jarrera. Zergatik galduzun aholkurik onena. Nik lagun ez dakit zinion galdetu Julire. Bravo! Zergatik hartu zuen nora zean bidea. Tan ondi jaso zuen amets bete zinak jarraitzeko kemena. Zergatik eukizun iritzi guzien kontrako jarrera. Zergatik galdu zuen aholkurik onena. Nik lagun ez dakit zinion galdetu Julire. Mila esker. Garuna kulturala.